Beldurra. Zer da beldurra? Beldurra modu askotan defini daiteke, baina argi dago denok dugula. Horietako bat etiketak dira. Etiketak gure deskribapenak dira edo gure akatzei edo gure izateko modukoari irain bat dira. Gure ingurukoak ematen dizkigutenak, eta behin izan da zaila da haiei horre egitea. Ez alduzu uste? Zer gertatzen da genero jakin bateko kide sentitzen ez bazara? Edo nola emakume bateri deitzen diete marimatxo, bakarrik kirola gustuko duelako eta emakumezkoa ez delako jokatzen. Eta ez alda ironikoa marikon hitza irain gisa erabiltzea, etiketa horrekin min handia egiten dugu. Min oso handia, beldurrak sortzen ditugu, norbaiti zure maitasuna erakusteko beldurra adibidez. Dena den ere, oraindik asko dira makillatzen den gizona ezin dela gizona izan, edo makillajea nahita ez itxurazko zerbait dela eta arreta erakortzeko zedea duena. Eta neskak prakak eraman alba dute, zergaitik mutilak ezin aldute gona bate jarri. Beraz gaur egun, emakumeak prakak janzteak ez luke emakume indartzu baten sinonimoa izan behar, eta gizonak gona janzteak ez luke gizontasunak kendu behar. Edo eta emakume iputa etiketa jarri, zer gertatzen da etiketa horren atzetik tratu txarra jasaten dituen, ulertuta ez dagoen eta beldurtuta dagoen emakume bat badago, eta egunera beldurragatik ubeldura bat eskutatu behar badu. Etiketa hori apurtu, inork ezin dizu esan nola izan behar duzun edo nola jokatu. Etiketek gaitza baino ez dute ekartzen, minera egiten dute eta jendeak ez du bere burua onartzen uzten. Beraz, neska edo mutila sentitzen ez bazara, ez kezkatu. Esan munduari edozen generorik identifikatuta sentitzen zarela, eta honek izen bat duela, no binarioa. Emakumea bazara eta kirola egitea gustatzen bazaizu, inork ez diezazula kontakarrik izan. Homosexuala bazara, ez lotzatu, utzi beldurra atzen, eta esan maite zaitut pertsonari. Eta maitasun harremanan normala edukia berarekin emakume bat eta gizon bat maitasun harremana duten bezala. Jajia jarri nahi baduzu, egin, makillatu ondo eta atera kalera. Gona jantzi nahi baduzu, jantzi, arropak genoririk ez deoleko. Gaizki tratatzen bazaituzte ahots altzatu, ez tapatu beldurarik eta joan zaitez libre egin nahi duzuna egiten. Utzi dena atzean, eta bizi ezazu beldur barik.